Juan Martínez de Irujo eta Abel Barriola dira urtengo binakako txapeldunak. Irujorentzat binakako bosgarren txapela da eta Barriolarentzat lehena. Binakakoa zen, Leitzakoari falta zitzaion txapel bakarra 35 urterekin, buruz burukoa, lauterdikoa eta binakakoa jantzi ditu. Eta noski espero bezala, Abel Barriola gogotik ospatu zuen garaipena senide eta lagunez inguratuta. Bere ibilbide profesionalean egindako lanaren saria dela adierazi zuen atzo Barriolak eta gaineratu zuen ez duela orain inolako zorrik pilotarik.